Munduko lurralde guztiak 6.500 urtetan Imperio Espainiar edo paioaren azpian egon ziran, miserian eta etzipenean bizitzen derrigortuta. Eta Troiako gerraren ondorioz, askatasuna lortu eben. Troiako gerra, Kristo aurretik, 3.589ko abenduaren 26an amaitu zen. 6 egun beranduago, abenduaren 31an, 3 errege irabazleak, Alexandre, Dardanos eta Bitureigi, 3 hirian sartu ziran, euren 100 kapitainakaz, kosakoakaz eta gudari askogaz batera. Eta udaletxeko balkoitik, Epipanie edo Epifania burututzat iragarri eben. Hau da, paioen aurkako garaipen militarra. Eta garaipen hori ospatzeko, Agumena kapitainak zirikatuta, bizdun ardau zuriagaz edo txampanagaz topau edo prindeu eben. Eta ordutik aurrera, ospakizunetan, eskontzetan eta egun berezietan bereek txampanagaz ospatzen eben. Urte bat beranduago, Alexandre edo Alejandro Magno Zaragoza hirian egon zan. Eta han ospatu zan Troiako garaipenaren lehen urteurrena. Alejandrok ume guztieri jolasak oparitu eutze zan. Eta honek Eneadi, hau da, nire jangoikoa, deitzen dautzue. Alexandrek umeari asaltzen dautze zelan izan zan bere jaiotza, Urruneko Karelieko lurretan, Göteborg hirian, Kristo aurretik 3621 urteko urtarrilaren 11an. Alexandrek kontatzen dau urteko garai hartan bere sorterrian etxeak pinu eta abetu altu eta ostotzuz betetako lautadak elurrez beteta dagozala. Jauregi baten jaio zala, erakusten dau. Zuhaitz horreek inguraturik, eta guztia artilesati batzuen laguntzaz, elurrautzez estalita dagoela irudikatzen dau. Gela baten, zehazka baten barruan ume bat ipinten dau. Inguruan, arkume batzuk dagoz, eta be deitzen dautzue. Burualdean, emakume bat makurtzen da. Bere ama da. Esena honi, Nodael esaten jakon. Hau da, bere jaiotza da. Edo Noel, bere jaiotza. Eta bera, jangoikoa da. Une horretatik aurrera, bereek bere jaiotza era berdinean irudikatuko dabe. Be bat, hau da, arkumeak zehazkaren ondoan ipinita. Ba hortxe, Zaragozan ospatu zan lehenengo aldiz mundu honetan Gabonetako jaia edo ospakizuna. Epifania egunean, abenduak 31an, Troiatik ekarritako Mariaren irudi baten aurrean, gizonak, emakumeak eta umeak adoretzu belaunikotzen dira. Zaragozako kaleetatik 3 errege magoak, mago hitzak, Mariari egiten dautzo referentzia eta go jangoikoari. Beraz, mago, Maria eta jangoikoaren adala, esan gure eban. 3 errege magoak zaldi eder gainean desfilatzen dabe. Erregeetariko bat benetakoa da, baina Dardanos eta Bitureigi, uk eta gal kapitainak ordezkatzen dabez. Gizaldietan zehar, Zaragoza hiriak izen asko euki dauz. Beturo, Galguntza, Zaldube, Cesar Augusta, Agabon, Eguberi, Pailar eta abar. Eta batzuk euskaldun hori Eguberri eguna gogoratzen dauzkue. Esate baterako Agabon, hiri ona esan gure dau. Edo Eguberi, berearen argia esan gure dau. Gabonetan gogora ekartzen duguz orduen Alexandreren
garaipen handia Troian eta bere jaiotza Karelien. Horregaitik, eta beriken edo Euskal Herrian eta bereen lurralde guztietan abenduaren 26 jai egun handia izaten zan. Antzinako paganoak jai hori desagertu gura eben, baina jendeak bardin ospatzen eban. Eta esaerak dinoanez, ezin badozu zeure aurkariagaz, beragaz batu zaitez. Edo egiozu zeurea, edo eizu zeure erara, eta alan egin eben, ze kristautasunak ospakizun hori abenduko 25 aldatu eban. Erroman, San Pedro edo San Peiduro arrantzaleen atxiloketagaz bat egiteko. Iberian jaioa berau. Ze abenduko 25 gauez, Kristu aurretik 3480 urtean harrapatu eben. Santu martir horren benetako identitateagaz oker egoteagaitik, Tinozko Alexander Eleazarrek. Eta gaur egun, abenduko 25 Imperio Paioaren azken eguna ospatzen da, eta baita paganismoa goratzen da. Ze mundu honetan, gaur egun ere, era askotara mozorrotuta egon arren, oraindino agintzen dau. Erderazko Navidad, nobedadi hitzetik dator. Nobedadi, begabeko opariak, esan gure dau. Egu berri on danori.